berrantolatzea, hain zuzen ere dugu helburu. Horain bestez, Euskal Herritarren eskubideen alde hasitako bidea, azken muturreraino burutzeko prestutasuna adierazi nahi dugu, munduko beste nazioek dituzten eskubideak aldarrikatzeko eta prozesua bultzatzeko Euskal Herritar guztiekin bat eginez. Euskalduna jauregian esan genuen bezala, Euskal Herriaren etorkizuna Euskal Herritarroi dagokigu. Gure herriaren garaia da. Eta eman behar dugu, zorionak Euskal Herriari dauzkan zeme eta alaba dauzkalako. Gora Euskal Herria! Gora! Eta ezin hemendik ja amaitutzat eman, eskerronak eman gabe. Eta eskerrak eman behar ditugu Axular bandari, Jon Martin eta Jokin Labaien bertzolarieri, Iseia dantzataldeari, diasporako lagunari, Iruñeko, Zarauzko eta Irungo abezbatzari. Eskerrik asko, beraiei eta zuen hori.